nola ez, eta zer baino lehen, eskerrik asko, agerraldi honetara etortzagatik. Urtebete pasatxo da, 36ko gerrak, Usurbilen eragin zuena ikertu, ezagutzera eman, eta balioan jartzeko proiektua jendaurrean aurkeztu genuela. Alboan nituen orduan, Aitor Azurki, Aitor Arroyo eta Jon Martin. Gaur, herritar gehiago ditut alboan, egitasmo honek egin duen ibilbidearen erakusgarri. Usurbil, 1926 elkartea sortu da proiektu honen bueltan, eta elkarte honetara eta proiektu honetara batu diren herritarrei eskerrak eman, baino ezin dizkiet eman. Proiektua sustraitzen ari da, proiektua gorpuzten ari da, eta horren isla da, datorren larumaterako antolatu den ekitaldia, inoiz aurrez gure herrian oroitu ez den urtemuga garrantzitsua. Larumatean, beteko baitira 85 urte, tropa faxistak Usurbilen sartu zirela, eta intzuzen horixe da ekitaldi honen bidez gogoratu nahi deguna. Gure iruditeria historiko eta kolektiboan, Gernika, Durango, Intxorta, Bilbo eta beste hainbat herriren izenak datozkigu tropa faxisten erasoaldi basatiez eta bortitzez aritzean, baina gutxi dakigu gure herrian, Usurbilen, egun horietan izan ziren gerra frontez, borrokez, gudariez, eta faxistak Usurbil hartu ondorengo egoeraz, errepresioaz, horrek eragindako ondorioez, sufrimenduaz eta bar luze bat. Lan solteak egin izan dira azken urteetan gai honen inguruan, baina nik esango nuke dimentsio honetan ezetz, eta urtebeteko ibilaldi honetan egin den lana, alboan ditudan kide eta herritarrek egin duten lana, lan itzela izan da, eta lan honetan ere azpimarratu nahiko nuke herritarren parte hartzea. Izan ere, memoria historikoa ez da artxibo batean gordetzen diren paperak bakarrik, edo museo batean gorde daitezkeen harriak. Memoria da, iragan guztia, eta hori hurrengo belaunaldiei pasa behartzaie, ondare bat izaten jarraituko badu. Eta memoriak zer bada kolektiboa izan behar du, herritarrek osatutakoa izan behar du memoria, bizia eta testigantzez josia. Izan ere jakin badakigu, historia beti idazten duela irabazten duenak, eta urte askotan zehar herri honetan gertatutako gauza asko kontatu izan dela ikuspegi eta ikuspuntu horretatik. Hori ere memoriaren eta memoria historikoaren parte izango da, baina parte bat bakarrik, eta gainera kasu askotan gezurrez betetako partea. Horregatik dira ezinbestekoak eta beharrezkoak Usurbilen egiten ari garen ikerlanaren gisakoak, aurrez beste 11 herritan egin den bezala, guk ere gure memoria historikoa berreskuratu nahi dugulako. 36ko gerra, 20. mendeko Euskal Herriko historiako gertaerarik latzena eta traumatikoena izan da, ezbairik gabe. Gerrak bortizki eta iraunkaurki markatu baitzuen, bai zuzeneko edo zeharkako protagonisten memoria, bai eta beraien ondorengoena eta etorkizuneko belaunaldiena ere. Horregatik, lurpean utzi nahi dutenen egia azalaraztea dagokigu, anzturara kondena ez dezagun. Pako Etxeberriari entzun nion behin, biktimek memoriaren eskubidea badutela, eta guk, gizarteak, memoriaren obligazioa dugula. Gertatutakoa jakitea beharrezkoa da, nondik gatozen jakiteko, erreparazioa eman ahal izateko, eta nagusiki berriz ez gertatzeko bermea delako. Hori da gutxienez, ondorengo belaunaldiok egin diezaiek egun omenaldi eta aitortza nagusia. Eta intzuzen horixe da larumat honetako ekitaldiaren funtsa, gero Elorrik azalduko digun bezala. Aurrez,
Aitorra Zurkiri pasako diot hitza. Urtebete pasatxoko ibilbide honetan, lehen esan dudan bezala, lan asko egin dutelako, eta urtebete honetako lanaren balorazioa egin dezan eskatu nahi dut. Entzuten da, ezta? Eko pegatu beharko dugu. Arratsalde-on guztioi eta eskerrik asko etortzagatik, eskerrik asko alkate andereari ere, hitza pasatzearren. Besterik gabe, labur-labur entzuten da, ezta? Labur-labur kontatu nahi dugu pikin bat prozesu luze honen barruan hau guretzat mugarri bat dela, alegia ez da ekitaldi soil bat, ekitaldi soil batetik haratago doa zergatik. Alde batetik hemen atzean ikusten duzuenagatik, alegia parte hartu duen voluntario kopuruagatik, voluntario oso soslai zabalekoak, desberdinekoak, baino, gero sakonduko dugu bezala, baino batipat mugarri da guretzat izango delako erakusleio, alegia. Elkarteak eta udalak sustatu duen prozesu honen barruan, lehenengo aldiz, herriari erakutsiko zaio pixka bat egindakoa izango da, lehenengo lehiatia bat non ikusiko duen herriak egindako lan guztia, ezta? Ekitaldi honen atzean ordu asko daude, asko, izugarri pila, voluntario ugari dena, hemen gutxi batzuk bagaude, baina gehiago ere badira, eta neko genukeena da, ekitaldi honekin herriak ikustea zertzelatxo bat edo pixka bat xehetasun batzuk, ez? Egiten ari garenaren ukitxu bat, nola esatearen izeberjaren puntia hori. Horren atzean askoz ere gehiago dagolako, baina behintzat hori baineko genukela konturatzea eta kontzientzia hartzea, hau prozesu zabala dela eta hau hasi besterik ez dela egin. Gure ustez ekitaldi borobila atera zaigu, gero ondoren Elorrik zehaztuko duen moduan. Borobila hainbat gauzengatik, poesia egongo delako, kantua egongo da, dantza egongo da, unkigarriak izango diren momentu batzuk ere izango dira, ez dut askurik aurreratu nahi, ez diote informazioak kendu nahi Elorriri, baina batipat elkartearen ikuspegitik esan nahi duguna da, zer nolako soslai desberdineko jendea egon den. Adin guztietakoak, kolore guztietakoak, inoiz sekula elkartu ez garen jende asko bildu gara, pixka bat memoria berreskuratzeko. Omenaldia izango da, errepresaliatu, exiliatu, torturatu, denetatik kanporatu, inkluso isilik egon ziren egingo zaien omenaldi bat da, eta bereziki fusilatu egingo zaiena. Fusilatuak orain arte egindako ikerketetan hainbat zeuden, baino beste hainbat atera dira. Tartean, beste hainbat hobesan da zehazki. Okerezpaniz alkateeni baino gehiago dakion inguruan, lehenago egindako lanaz, zenbat ziren edo, 5, ezta? Eta orain 2 gehiago topatu ditugu, bi horiek dira Jose Heredero eta Romana Zubiria, emakume bat, ez dira askorik Euskal Herrian fusilatutakoak, eta Romana Zubiria horietako bat dugu, Usurbildarra, bere senarra ere fusilatua, biak, senar emazteak. Romana Usurbildarra, elkarre eskondu ziren Usurbilen, eta gero Donostira joan bizitzera, baina biak fusilatu zituzten. Topatu dugu Romanaren senitartekoren bat, ea lortzen dugun etortzea, ez dakit xehetasun gehiago konta daitezken, edo gero jakitaldian kontatuko ditugun. Eta gero Jose Heredero ere bai, Jose Heredero beste fusilatu bat, Usurbildarra, topatu dugu bere familia, aurreratu ezaket personalki agona izelako bereekin, familia oso emozionatuta dagoela, inoiz ez dietelako ezer ez komentatu, ez horrelako omenaldirik inoiz ez diet egin, orduan, senitartekoak oso pozik daude eta ekina balagun ditureko dira, ez da gitzazki zebazen dute, baina 6-7 bat bai alegia oso emozionatuta daude, orduan, suporatzen dugu ekitaldiak ere izango dula bere toke emozionalaz gain, horrelako persona batentzat, oso berezi izango da. Hori fusilatu dagokien ez dakit xehetasun gehiago kontatu behar dire, baina hori bazpere, jak horutzeko zertzela da batzuek besterik ez. Eta gero amaitzeko, bainako nuke esan, ekintza gehiago etorriko direla, aipatu edan bezala hau lehenengoa da, baina gehiago etorriko direla. Hori ere bai azpimarratu nahiko genuke prentsaurreko honetan alegia. Hau hasi besterik ez dela egin,
prozesu baten beste zatitxo bat dela, mugarri bat bai, baina gehiago ere etorriko direla, eta hortaz bai nahiko genuke gonbidatu jendea, herritarrak, parte hartzera. Zergatik, ez dugulako bakarri beharko lanketa intelektual bat egingo duen jendea. Beharko dugu ere bai, gero, udalekoen berreskurapena etorriko da urrengo fasea. Udalekoen berreskurapena izango da, lubakiak berreskuratu, garbitu, atondu, txuku jarri, jendeak bizita ditzan, eta bar. Horre ere, beharko dugulako jende asko laguntzeko, inkluso kotxeekin, autoz, betira joteko, beharko dugu laguntza, hortaz Amerikan bai egin nahi, deiadar bat egin nahi dugu, herriari esan ez mesedez urbildadin, voluntario oso irmoa ditugu, oso gogotsu etorri direnak eta izugarrizko lan egiten ari direnak, baina bai beharko dugu jende gehiago, oso plurala izango delako egin beharreko ekintzen kopurua eta modua. Eta gero erakusketa dator, eta bar, ez den luzatu nahi, baina bai azpimarratu nahi dugula hori jende beharko dugula, eta hortaz ahalik eta jende gehien hurbildua dira voluntario bezala lan egitera, norberak galduen moduan, eta nahi duen bezala. Eta nik uste dira gehiago hitzen dira, ezta? Elorri, zurea da hitza, gero edozein galdera edo behar balituzu erantzuko diogu. Eskerrik asko. Kaixo denoi eta eskerrik asko. Agurtzanek eta Aitorrek aipatu bezala niko hain larumateko egitaraua azalduko dut. Hasteko goizian mural margoketakin hasiko geha, goizeko 10:00etan, ingo deula elkarteko logoa marraztu eta gero murala herrian zehar zintzilikatuko deu. Eta gero ja arratsaldeko 6:00 hasita, ekitaldi nagusia ingo deu. Hasiera emango zaio 7 suzirikin, Aitorrek aipatu bezala 7 fusilatuen oroimenez. Eta gero ekitaldian zehar hainbat ekintza ingo dira, txistularekin, musika, mintzaldiak, txalaparta, bertsoak bai, poesia errezitaldia, eta lore eskaintza eta oroigarri banaketare bai fusilatuen familiei, behen oroimenez. Eta izateko oso ekitaldi hunkigarri izango ala, eta balioko dulare bai pixkat ikusteko duela 85 urte, hemen zer giro zeon eta zer bizi zuten. Goizeko ekitaldiari dagokionez bai azpimarratu animatu daitezela herritarrak hurbiltzera, margotzera, kolaboratzea, musika ere izango dugu. Hasiera polit bat izango da, koloretsua eta divertigarria nornaik parte har dezan. Eta gero arratsaldeko ekitaldiari dagokionez kulturbiran izen eman beharko dute, ezta? Eta ja badoaz gora izen emateak, mugatua izango da, Covidaren kontua dela eta hortaz jendeak mesedez har dezala ahalik eta lasterren izena agortu baino lehen. Kontuan hartu ere senitarteko ugari etorreko direla, kolaboratzaileak hortaz, ez dela izango orain arte bezala ez, mugatua dagoela aforoa hortaz mesedez ahalik eta lasterren jendea joan dira apuntatzen. Eta kamisetak ere salduko ditugula esan, hemen atzean ikusten diren kamiseta hauek, logo berriarekin. Parte hartze fasearen akaso azken fasea izan litekeela hau, hortaz, besterik gabe. Mugarria dela, baina ez da itxiera ofiziala izango, baina bai izango dela itxierantz joko dugun ekitaldia, nola esatea.